zioten euskarari lurrak entratuk egin zenea labi euskara jolazteko, ikasteko, bizitzeko, aukera izan zentzatik. Gure eskerrik denanak beraiek. Berro eta marroz urte dira lehengo aribura parizenetik. Ordutik ibilbide luze honetan eraikitzen hasi joan da Kontxarra ikastolo. Baina bere sorrerako helburuak ez ditu asko euskara eta euskal kultura ardatzen zen da bizitzarako azken jarraitzen du ikastolak herriarekin konprometituta herri bizitzarako herriak egon. Asko izan dira eta orain dira Durangon euskararen alde lan egin duten pertsonak. Zoritxarrez ez dira garaiona gure hizkuntzaren zat. Lanean jarraitu behar dugu euskaraz bizitzeko aukera izan dezagun. Eskerrak eman nahi dizkizuegu Durangon euskararen alde lanean dabiltzan guztiek. Euskara bizirik mantentzeko ahal egina egiten duen orori. Kanpotik etorri eta gure hizkuntza ikasteko ahal egina egiten dutene. Euskara maitatu eta gozatzen dutene. Jaietan ere, goza dezagun euskaraz. Gure biarekin daukagun kompromisoak jaietan aktiboki parte hartzea baramatza. Herritarren elkarlanean antolatutako ekintzetan parte hartzeko deia egin nahi dizuegu Duranga guztiek. Ekintza hauetaz ardura moza bezatzea. Izan badila Durango, jaietan ere bai guztiontzako herri segurua eta guazan. Gora, Kontxike! Gora!